Kaixo, ni June Polo naiz, eta Bablia aurkeztera etorri nahi. Teaserra da. Orduan, azaldu nahi nizuen zegatik Bablia jarri nun, ze seguraski ez duzue jakingo zer dan. Ze hau nik txikitan esaten nun hitza zan, eta ura esan nahi zuen. Orduan, ez dakit zergatik, baina nire lanetan beti urak zerbait zerikusia dauka, eta garrantzitsua da, orduan hitz hau jarri egin diot. Eta horrekin batera, honen gaia, errutina eta eguneroko errutina hori puskatzea da, honen teaserraren. Sinopsia da, neska bat eskolara da, trena hartzen du egunero, eta beti errutina berdina da. Orduan, sartzen da, mobilarekin dago, musika entzuten, eta bapaten ikusten mutil bat daola arrain batekin poltsa batean. Baina, sin más, ez dio importantzirik ematen, eta jarraitzen du musika entzuten. Baina, batean, arrain horrek poltsa puskatzen du, eta ura botatzen hasten da. Eta hainbeste ura botatzen du, tren guztia urez betetzen dela. Gero, trena itsasoa ematen du, eta zegoen pertsona animalietan bihurtzen dira, eta arrain pila bat daude, landareak, eta hola. Eta momentu baten neskari arrain batek kaskoak kentzen dizkio, eta begiak ixten ditu. Irekitzerakoan, dena normal dago, beraizik guztita dagoela. Orduan ez dakizu gertatu den, ez dan gertatu, baina bueno, teaserran lehenengo zatia ikusten bakarrik. Hau pentsatu ondoren, gidoi literario argumentala eta storyboarda egin nun. Gidoi literarioan jartzen da guztia, soinuak, zer gertatzen den, ze estena, non, argumentalan sekuentziak doa, eta storyboarda, hau dira, hau lehenengoa izan zen, oso simplea, eta gero ja bestea hobeto argumentatu bat zehola. Hau animatika da, animatika jarriko dizuet. Gero asko aldatu inda, gero esplikatuko zergatik baina. Bueno, nire animazioa 12 frameetan egina dago, bitara, batzutan aldatzen zen, baina bitara zegoen. Eta gero linea krayon estilo modukoa izatea nahi nun, eta moztua, enun nola oso kuadratua edo oso perfektua izatea nahi, eta kolore epelak eta laiak erabilitut. Orduan, bi animazio hauek justo perfektua zian, referente moduan, ze nahi nuena erabiltzen dute batez ere hau. Gero hauen estiloa asko gustatzen zitzaidan, animazio mota ere, ze oso sinpleak dira pertsonaiak, baina deformazioakin eta hola, kriston dinamismoa emate diete. Eta gero 3 pelikula hauek, Ponyo, Luka eta Lu Over the Wall, Ponyo batez ere, ze beti danik izan da erreferente bat niretzako,
eta bai fondoetan, uran, urazpian nola egite duten animazioa eta guzti hori referente moduan erabilitut. Lukan koloreak eta Luo Berde Wall nola animatzen den ura baita. Bozetuak eta diseinuek. Hasiko gea protagonistatik Gia deitzea, neska gaztea da, herri batean bizi dana eta herri hori oso urrun dago. Itsaso ondoan dago, orduan egunero eskola joateko trena hartu behar du. Eta gero fisikoki soineko berde bat darama, ze udara da, eta beti darama bere motxila laranja. Lehenengo bozetua zian, hori izan zen lehenengo diseinua, ia probatzen eta hola, baina gero behiratu nun kolore paleta eta ez hitzaidan asko gustatu. Gero hau pentsatzen nun hau finala izango zala, baina gero aldatu inun honetara, eta gero berriro aldatu nun. Horretara, nintzen gustora galditzen, orduan aldatzen joan nintzen, eta hemen azpikoa da. Gero ikusiko du. Hemen espresio batzuk, nola izan ikusteko. Hau bere propsak, esan dudan motxila, eta telefona, musika entzuten duana. Eta hau da diseinu finala. Koloreak apalagoa dira, eta pixkat realistagoa, ni ustez. Gero 3 pertsonai sekundario daude, eta hau mutikoa da, azkenengo diseinua hau da, lehenengo egin nuena hori zan, baina hori emateu handiagoa ez da mutiko bat bezala ikusten, osea, ume txiki bat bezala ikusten. Gero, el empresario ez dakit nola ditu. Hori zan, eta ateratzen dian animaliak dira ze hortara aldatzea gero tren barrun. Eta bakoitzak dauka zerbait esanez horretara aldatuko dela hemen izurdea, lehengoa kamiseta, ze bihurtuko da horretara, eta Andrea olagarro bat, olagarro poltsa dauka. Eta baita aldatu nun ze guztiak azkenen edade berdinekoak zian, eta, bueno, ez zitzaidan ondo iruditzen, no sé. Eta hau dira pertsoneak, eta hau line-upak, kolore apalak, pelak. Hau fondoen bozetoa dira, hau hasiera baten erabili behar nun, baina azkenen ez dut erabili. Bozeto bezala gelditzea. Hau fondoak trena barruti da. 3 fondo hauek azkenen ez ditut erabili, gero esplikatuko dut zergatik. Baina hau dira fondoak, eta gero kanpotik. Estazioa, gero beste plano bat hor gertutik, eta hau trena iriste dela, eta pixka bat ikusten ez da inbeste ikusten. Kolorre skripta, nola joango den erakusteko, eta efektuak, ze animazionek efektu asko dazka, orduan pixkat ikasi bertzean nola egin. Eta hau style frameak zian, hau lehenengo diseinuekin nola pentsatzen nuen izango zala, eta gero animazio finalean nola izan den. Aldatu inda. Eta hau animazio finala da. Vale. Eskaldatu ino. Alderdi teknikoekin, alderdi teknikoa ikusita, Photoshopen egin da animazioa, lehen 3 fondo ikusi dianak, arazo asko eduki ditut eta entregatzerako orduan, aste batera,
3 sekuentzia borratu egin zitzaizkidan, eta ezin izan nun berriro lortu. Orduan, 3 fondo horiek enitun erabili horregatik. Ze soluzio bat aurkitu genuen, baina asko zailagoa zen lortzea, beste gauza bat egitea baina. Orduan, hori egin dut. Gero, hori, editatu Premierren, eta, dosierra egin diseinen, baina, soinua hasiera baten Txubertzen Regina Spektorren abestia nahi nun, baina copyrighta zeukan. Orduan aldatu egin dut, eta The Orb of the Dreamers aukeratu dut. Zerbait apalagoa da, baina teaserrantzako nire iruditze zitzaidan ondo gelditze zala, ze musikaren erritmoarekin doa, eta puntu importantea jarri ditut, ez? Nola betetze zen, hankena, orduan pixkat ikusteko nola izango zen azkenengo animazioa ondo iruditu zitzaidan. Planifikazioa izan zen, aldatu inda, horri ikustea animazioa azkenengo dugun arte egon naizela egiten, esan dudan arazongatik. Eta gero baliabidea mugatuak izan dira, azkenean dena nik egin dut, musika eta soinua ezik, noski. Eta eskuratu izan behar diran gauzak izan dira ordenailua, tableta eta Adobe lizentziak. Baina hori ja baneukela, orduan, sin más. Eta finantzazioa eta marketina, urtero Eusko Jaurlaritzak diru laguntzak emate ditu, orduan hori lortzen saiatuko naiz, bai teaserra bialtzen eta dosierra, baina, ez badut lortzen, nik funtzionatzen saiatuko naiz, eta bai sare sozialetan edo jaialdietara bidaltzen. Aunque naiz eta dirurik ez lortu, rekonozio pixka bat lortzeko. Eta listo.